lan desberdintasuna eztabaida eta manipulazioaren artean. Pelikulak hitz egiten duen gaiari buruz, aktorei galdetzea iruditzen zait pixkat arriskutsua. Jone Arriolak bere gorrotoaren minutua jendik hartzen ditu oso serixo. Pasatzen lehenengo aldian gelitu nintzen, 3 segundu edo hor... Aktore bezala, iruditzen zaizu zailagoa isiltasuna antzestea, testu antzestea baino, edo... Hala, ze galdera polita. Zuek zergatik zarete periferika? Periferika 2 Y-rekin idatzita. Bueno, ziaratani beti gaz buelta eta bira gai berdina, beti gaz gai berdina jorratzen, hori egi bat da. Edo 3 gai berdin eta aldatzen bat biru. Baina badau gai bat guretzako dela oso garrantzitsua eta da hitz egitea, ala gauzak gordetzea eta isiltzea. Hori oso ondo bermatzen duen kontzeptua agian, galdera, da is it better to speak or to die. Alegia, zer da beagoa hitz egitea, ala hiltzea. Bueno, lehenengo aldiz nik entzun hauela izaldi hau izan zen Call Me By Your Nameko pelikulan. Baina hau izanez da Margarita Nafarroaren Heptameron izeneko ipuin sortaren ipuin bat. Horienek izen. Bai, Nik uste nahen oso kultanaz. Eta eske justu naben honi buruzko lan bat, baina hori da beste gai bat. Bai, eta gozia hau guren laguna bermatu da askotan, badazela gai batzuk edo hausi batzuk askotan gordetzen ditugunak ez hitz egitearren, baina eske bai ez esatia eta eskanporatzia barruan ditugun gauzak, bai da hiltzia edo gure parte batzuk hiltzia. Eta bueno, horri buruz hitz egiteko eta beste hausi batzuk jorratzeko gurekin dauko gaur, Aiora Enparantza, beraz. Ongi etorri. Kaixo. Ikusi zaugu hainbat proiektutan, ikusi zaugu irratixen, antzerkitan, danetik inozu laburmetraiak bai, komentauko dana. Gaur egun ze modu zabitz? Lasai zabitz, lanpilo batekin? Gaur egun nahiko lasaiago, joan den urte izan zen oso kaineroa, eta erabakin un danari baietz esatea, eta urten ja jetxi dut pixkat pistoia. Bai. Eta orokorren zezara gaixau, hitz egitekue edo isiltzekue? Egoeraren arabera. Bai, izan naiz oso isiltzekoa eta baina hasi naiz hitz egiten, pixka gehiago. Bai. Gure artean nik esango nauk ez zaila guztiz hitz egitekue, ni isiltzekue. Bai. Eta ez jat guztetan isiltzien metafora hemen hiltzie dela, horrek arduratzen nau. Baina... Bueno, ostras, zure parte baten hiltzea bada, bai. Bai, autozentsura mota bat. Piskat, bai. Eta ni pesango nauke azken aldixen geixo hitz egite dutela. Eta hemen hitz egiten dugu... Asko. Geroz eta geixo. Hasierako kapituluek eta oinguet. Bai, gitzen, indion gare geixagia batzu, baina lehen asko zure geixau. Bai. Eta... Orduan, esango zaukiek gauza danak esan bidiela. Hau da, zentiruten dana, nun jarteo zuen muga? Hitz egiteko, isiltzeko... Nik uste dut, askotan hitz egiten ez danean, ez dakazula ez esateko baizik, eta igual ikustezula egoera ez dala, edo esan behar dezuna, ez dala ondo hartuko, edo ondorioi bildura ongegia diezula. Guztiz, bai. Bai, eta orduan ondorio horien arabera hitz egiten dezu, ala ez dezu hitz egiten, baina esaten ez dezunak ere zure barruan jarraitzen du. Orduan, pentsatu behar dezu zer konpentsatzen dizun, esatea eta ondorioak onartzea, edo zure barruan hiltzen uztea zure parte bat. Orduan, borren arabera. Bai, zuk? Ni beti hitz egin. Ez que badak bai, onera, txarrera. Horrentzak kamikaze bat. Bai, nako nintzen. Zere oso kamikaze emozionala, ez? Osea, zekaro askotan ere igual gehiagi ustezu agerian zure burua edo... Bai. Baina niretako, baitu, geroz eta hartu dutenien konsientzia geixa, nire bizitan eta aldutasun geixa, bai esaten dut, eski igual gauza batzuk esti esan bihar edo, baina eski gero beti, maten nien bizitan ez dakit momentuak eta uneak beti eskitzeiten dut, esateo dana eta ustenaz beti agerian, eta horri bai badauko bere arriskua, baina nik uste dut oroar. Zuk asko hitz egite oso irratian, bai. Hori komentau biogu. Zure saioek die, gogoratzeot bat, kremailera buruzko debate bat. Beste bat, ez dakit, izenleke persianak zabalik edo itxita edo lan. Ez ki danetik. Zein da inozun arraruena debate olako bat? Nik uste edaria edo jakia. Gure debate hondiena izan zen saldakin. Salda zertzan. Edaria edo jakia. Nebetzako jakia, baina beretzako edaria. Orduan,
Hor. Bai, Ostras. ez niretako be janaria. Oi. Ze normalia gauza gehiago ekitzen dau. Bai, janaria. O segun nun eraten dozun. Hmm. Baso baten eraten bozu? Berez biak izan ditezke, gauza nola argumentatzen dezu. Ja, hori da. Eta zein haukan grazia gehiago. Bai. Olako galdera bat planteau biot. Podcasta, zer gehiago, bideo bat o audio bat. Ze gaur egun, jende danak dauko sekulako dekorau bat, sekulako set bat, irratia argi dau audiorako dala, telebista argi dau irudirako dala. Podcast bat non kokatze osue. Ostras, hori da edaria do jakia ez dela, Boa. Nik irudian kokatze dut. Irudian ze jende danak gogoratzen dago aurkezle horrein itxura, eta famatuak dienak famatuak die eta ezagutza itxua aurpegiz, eta ez dakit, gube saiatzen gara Bai, irudia izango guapatxo da. etorten, jasten, eta holan, audizio bakarrik izango balitz, beste, bai, nik irudian gehiago. Irudia izango da, ze irudirik ez palego orduan irratia izango litzake. Oda, ez palin bada behar, ordunetan egongo. Bai. Bai. Bai, ni agian larraiko generazio zetakoa naiz, edo larraiko gaztetxoa. Niretako da guztiz bidixua. Eta eztabaideekin jarraitzuaz. Zuk Aitorrekin eukitza itxuzun eztabaidatxo horreitan, baina orokortuaz pertsona batekin tirabira eukitza hortara, ze ikasten da eztabaida batetik? Zuk uste duzu pertsona hobi itxen zabela eztabaidatxo horreik eukitxiek? Ba, eztabaidan arabera, eta nola eztabaidatzen den arabera, ez? Baina orokorrean esango duke baietz. Ze beti iristen za behintzat beste ikuspuntu bat ikusi alizatera. Edo, bueno, nire buruak beti iten du ariketa hori, saiatzen da, pentsatzen nola didan beste pertsona hori pentsatzen, eta zeatikan iritsi dan ondorio hortara zuetzen iritsi. Eta zerk eragin dion ondorio hortara iriste, orduan bai, iritzu zait, bai, aberasgarria, dara. Da, iritziz aldatzen oso askotan? Beste pertsonik esaten zunan arabera edo... Ba, ni nahiko kaskagorra naiz, baina... baina, bai, esan godet baietz. Vale. Nik... Ez que ez dakit, bueno, zeila ikusten hau zuni, aritan ni esautzen gara... Bai, ba, ez, zu zare iritzi finko bat. Bai, nahiko buru gogorra, esan izestie. Bai, baina zu asko pentsatu duzu zure barruan. Osa, da, como, zeara ikustu dako lain beste ahots bere barruan, eta bat abesteakin ikitzen ditu eztabaidak, eta... Barni eztabaidak, ni berdin. Barni eztabaidak. Nik izan aldatezu neurritasunez. Hau da, iritzi aldatezu batzutan, baina... Bai, beti irizkide batzukin. Hori. Bai, lehen esan duzu asko gustatzen zaizula, bai, ikaste zelan doien pertsona baten buruan. Eta, ber, ze zentzutan ikastu zuzuk eztabaidatu duzun pertsona bateaz zelan pentsatzen dagoen? Osea, zelan izango litzateke prozesu hori edo? Prozesua. Ba, dibidez Aitorrekin pasatzen zaiguna da eztabaidatzeko orduan eta bueno, eztabaida horiek prestatzeko, bueno, hasteko, umore tarte bat da. Ez, eske jendeak pentsatzen du egia dala, jende mota batek. Eta gero kaletik inkrepatzen haute. Bai, berdin paseta jako, Jone Arriolak bere gorrotuaren minutua jendik hartzitzu oso zerixo. Hori da. Eta horrekin pixka flipatzen nahi naiz. Osea, publikoki esan nahi dut, broma dala. Osea, bezurretan nabilela, dana inventatzen degula, idazten degula aurretik, eta hori hasteko. Baina, eztabaidetan, nik uste dut, azteko, ez da bai irabazi nahi balin badezu, besteak esaten dizuna ulertu inbarrezula. Eta ulertu ondoren horri buelta ematen saiatu zaitezkela. Baina ulertu gabe, bata bestearen kontra frontal, hola besteri gabe, ez dezu zer lortuko. Orduan inbarrezuna da, sartu bestearen argumentuan eta limurtu. Manipulazioaren basikoa. Claro. Bai, ez dakit oso ondo zein lan desberdintasuna eztabaida eta manipulazioaren artean. Zera, zu psikologa... Nik psikologia ikasten dut, nik uste dut inbidala, lehenko eta behin. Entzute aktibo bat, beti aipatzen du, ez dakizela, baina beti urteten da gai hau. Entzute aktibo bat, besti esan baietz, dana baietz, eta gero esan, ez dut uste arazoan muina ulertzen zabitzenik. Eta listo. Eta zure diskurso, bai. Politikoak horitzen daue. Beti, igual pentsatzen egin zan, telebistako debateak. Eta zeiritzen daukotzue media trainingai buruz? Ustez gaur egun ondorioak ere esaten duzugunarekiko handiagoa diala. Eta orduan zure eksposizioa aina handia izan da, eta sare sozialekin mundu mailakoa izan da, ba, zerbait, okerreko zerbait esatearen ondorioak ere oso handiak diala. Orduan, ez dakit bida, ze pasatzen Rosaliari. Bai. Eta hori, pasatzen duela, egun oso elkarrizketak egiten, persona horrekoko behar duela burua ja, petatuta. Eta
Eta askotan ere iruditzen zait aktorei, batez ere, aktoren kasuan beraiek ez dialako beraien produktuaren, emaitzaren guztiz erantzule. Osa, esan nahi, zuzendariak, nire ustez hor badauka, iritzi zer esan handiagoa, baina pelikulak hitz egiten duen gaiari buruz, aktorei galdetzea iruditzen zait pixkat, arriskutsua, ze pertsonaiek ez dira dituak gai hortan. Edo gai sozial edo politiko, hori da. Bai, hori askotan nahiko injusto iruditzen zait. Ze pertsonarrek ez du zertan editua izan behar hortan. Besterik gabe paper bat interpretatu du. Eta arituak badaz. Hori da. Alor hortan eta, bai. Beraz, batzutan agian hobetu da isiltzie, eta asko isiltzen den pertsona bat da, zure pertsonaia hor, konpon filmien, bada kontraste oso handi bat. Jonen pertsonaia eta zurie, zela bizi izen zauen olako rol bat antzestie eta pertsonaia hori lantzeko? Karo, niretzako da nire gandik oso gertu dagoen pertsona bat. Orduan, gainera justo momentu hortan, eukinunik ere eztabaida moduko bat lagun batekin, eta sentitzen nintzen oso islatua personaje hortan. Orduan, zentzortan izan zen oso erresa horrela iristea. Baina, gero Jone Arriolarekin izketan eta, komentatu zian isiltasunak, berta pertsonaiarenak, oso ondo pentsatutakoak diala. Eta azaleratu nahi zala, pelikulako zaratekin eta musikarekin eta horren bidez, bertak barruan zeukan zarata. Ze askotan, hori esan duguna, isiltasuna, ez da, isilik egotea bakarrik, baizik eta barrutik daukazun zerbait ez esatea eta barruko zarata izan ditek isiltasuna. Eta orduan ikusten da denbora guztian, 15 minutoietan zehar, bere barne gatazka, badakinean ja esan behar dula, badakinean ez dagoela ondo, eta ezin du gehiago, eta azkenean esatera iristen dan arte ez. Bai, aktore bezala, iruditzen zaizu zailagoa isiltasuna antzestea, testu antzestea baino, edo... Hala, ze galdera polita. Uste dut nire gehiago gustatzen zaitela isiltasuna antzestea. Dramatikoa hau da. Isiltasun sendo bat olan begiradekin eta bar. Bai, ezakit, uste gehiago konektatzen daitela, edo errexago iristen naizela keinuetara. Bai, segurazki ni horrelako naizelako. Eta oso espresioa naiz, eta oso transparentea. Orduan, nahiko natural ateratzen zait keinuena. Testua lantzea, iruditzen zait, lan handiagoa. Hor konpon labur metrai hontan, Jone Laspiurta, Jone Arriolakin, bit Jonekin lan itxezela zela izen da... Joe. Ze lankidetza hori, bueno, oindala, zentzan oindala, zenbat urte? 3 urte, zingen, bai, duela 3 urte, bai, jo, jarraitzen da oso relevantia izaten, ze, bai zu, bai Jone, oso presente, eta hori izen lehiken, bueno, ez dakit hasiera bat konsidero, ze horren aurretik badukot zuen hainbat proiektu, baina ditut, eta zelan adibidez gaur egun ikusten duen, hau kuriosu edase, bai zure pertsonaia, desobedienteak antzerkian, edo eta Jone Laspiurrena gero Carmelen die, daukotzu ez dakit, pixkat urte batzuk atzerauko itxura bat, janskera formaltxo bat, eta gero hor komponentza zen bi moderna, bat ageratzeko urdinekin, eta Jone ustez leopardo gona batekin, eta holan. Janskera hori izango zen Jone Arriolan ideia. Hori da, Jone Arriolan mundua eguneko egun, bai, gainera bere lan guztietan argi ikusten da, duka estetika oso espezifiko bat eta oso bereizgarri bat Jone Arriolak eta oso niri pila guzta ez zait. Baina bai, hori bere garrantzia ematen dio. Claro, Jone Laspiurtani ezagutu ginen arte dramak antolatzen duen antzerki topaketa baten, Adel izenekoan. Justo Larrugorritan grabatu horretik. Larrugorritan izan zen Jone Arriolaren lehenengo lana. Bai. Eta gero Larrugorritanen genuen lan elkarrekin 3. Eta nik ordura artez duen lan profesionalik egin ola ikusentzunezkotan. Eta goratzen Jone Arriola ezagutu nuen egunean, nintzala kastinera, eta konfunditu zian, niri separata bidaltzeko, eta bidaldu ziaten beste paper bat. Eta eritxe nintzen, eta nintzen beste papera egiten, eta izan zen, en plan, zer bidaldu dizugu? Hau ez da zure pertsonaia, eta orduan esan ziaren, bueno, pues improvisatuko dugu. Eta esan ziaten improvisatzeko, eta... Kristuen meritu, eta hori lortu zauen gero... Eta hola lortu, no? Hori da pixka! Txulean zeike hori, beste danak ekarrio bien, eskaleta hori prestatuta, zuke improvisau zauen. Bai, ez, baina hobeto ez, nik uste eta inurdurin nengoela, nahiago nula improvisatu. Bai. Bai,
Eta orduan horrez ezagutu ginen, eta hortik aurrera bai sortu genuen nola taldetxo, lan talde polit bat eta ona, eta orduan beraiekin lan egitea beti da oso polita. Eta lan honek danak aipatutxo hauenak oso arrakastatuek, oso politxek, oin badauket zure proiektu, bueno, ez dakit proiektu da, baina kolaborazio txikitxo batin zaubena, eta nire ustez izen zala guztiz ikonikue, da, LR-ko kartela, Donostia nien zingo, zen oindala urte edo... Joan urtean, hori edo joan urtean izan zen. Eta ez da ikusten guztiz zure horpegixau da, ezagutzen basa honon horko dakizu zarela eta hola, lan guztiz moderna, guztiz... Keller. Baina, Donostira nien. Bai. Urtez ezitzen kalera eta esaten ni. Edo ja normalizau zauen. Karo. Bai, izan zen sorpresa handia, esan ziaten, bueno, markesenetan jarriko dugu, baina nekin markesena guztitan jarriko zuten. Ja. Eta orduan izan zen nahiko agobiantea momentu ematen, zekara mundu guztia hasi zen, argazkiak ateratzen erekin, bromak eta egiten. Baina, ezagutzen zintuzten, alde batera zazta holan, eta ez jatzu ikusten guztiz aurpegixe, baina... Karo, ezagutzen nindutenek bai. Bai, beste ikustet, altzala, bai, altzan disimulatu pixkaten nintzala ni, orduan, bueno, eskerrak. Aiama, hori izan zen, nire auzokoek aterazuten argazki bat danak gelditu zian egun baten, ateratzeko argazki mola haundi bat, nire argazkiak, entze justo jarri zuten. Bai, auzoko paradan jarri zuten, eta orduan denakor. Eta, honekin, espero nahi ezuk zure etxen posterra eukitxi osoik edo... Bai, gurasoen etxean dago. Baina, bai. Hori izan zen, sin más, kaletik ikusi ninduten, esan zuten. Moderna hau. Argazki bat edo izu. Baina, kaletik ikusi, sin más, eta zu... Bai, junintzen kontzertu batera, eta ustetzagola Kellerreko norbait, eta usted ja fitxatutan nindutela Instagrametik edo. Bale. Eta esan zuten, neska hau ondo. Nira, ametza. Aurrera. Bai, totalmente txikitako ametza. Patia kaletik eta esatia, zu esfortzan dixea jartu dute zure Instagramera. Usted Madrilen bizi nintzanean gehiago. Han bapatean zan oso garrantzitsua hori. Zegia ez badukazu representanterik edo darakoa, hori dala zure lanetak. Bai, eta aktore guztiek, ezagutzen dituen guztiek, zukaten oso presente Instagrama auki barzala ondo zainduta, eta zure argazki profesionalak igo bartzen ditula Instagramera. Gero Euskal Herrian ez da hain garrantzitsua edo panorama hori. Baina gerozta gehiago, bai. Baina ikusi nahan elkarrezketa baten esan zabela, ez daukotzula reproik, zuek instatik idazten zuela, gure bozu, hori... Bai, ez? Dinot. Bai, egia da... Zentzia batekin sinatu, euroiko sinio bat, ez da gizera hori suposatzea bat izango dela hori, eta gure dagoenak idazten zu, eta... Bai, kontua da komeni dela representante bat eukitzea, ez kasteinak ez dira publikoak. Orduan, kasteinetara iristeko... Baina dinot, ja ezagutzen bazaituzte, inboitxasun lan batzuk zentzia bat eukitzen bozu, ondo fan leike. Bai. Guk lehengo atalien Mariasun pagau gauki gauen. Ai, zen maja. Bai, gertuko eda, zeberakin gauen larramen. Da gure amama. Karo, egia da, larramen. Eta guk oso txikitan gaztetan galdetu gutzen, Mariasun eta ze agentziak representatzen ze gure ametza txikitan zan, aktoriek izetie, eta eukitzie repre bat, eta deitxi ez dakizen mila casting, eta Mariasunek esatezkun, niri, deitxu itxestie, gure badaue. Eta, ai ama, eta Madriletik eta Madriletik, baina, ez esaten dut, ni ama manaz, eta ni... Bai, nire ama manaz, da gero aktori. Hori da, eta pufonena. Clara Badiolarekin eta bastante ikasi, asko aldatu da panorama aktoreena Euskal Herrian, betiko aktorek eta ez zeukaten representanterik, Jose Ramos Oroizek eta Klarak berak, eta hori, gerora lortu duten gozat izan da. Bai. Bueno, lortu edo egin behar izan duten gozat izan da. Bai, aldaketan. Por cierto, non ikasi zenun Madrilen? Mar Navarro eta Andres Hernández eskolan. Eta gaixen bat antzerkira bideratzi gure zauen, edo zine mundura, edo... askotan zineko interpretazioa pilo bat murrizten da. Murrizten zure espresiñoek, murrizten da bai plano hortan ikuste dozu, ez dozu gortuz dana ikuste. Bai, justo egin behar dut, azte horontan ikastaro bat microemoziones. Bai, naukun entzun da, bai, lehendik. Bai, zertan datza, bez? Ba, ez dakitze, ez ditin egin kamara aurreko ikastarorik. Eta hostia lan hasiko dut, abertzen muz. Baina bai, nire eskola zegoen batez ere zuzendua antzerkira. Antzerki munduan lan egiteko eta, bai. Eta antzerkiakin,
komentauko desobedienteak, 18 eta 18. Hilatzen da Oso ondo. Nik ikusten daben desobedienteak Donostin, Antzokizarrien, Bai. eta komunidade politxe sortu zen, eta ikusten daben jente dana oso interesaute, bai gaiakin, bai antzerkeixekin, eta zuen antzespena be, piloa gustau jaten. Zu, eta kepa errasti hemen ondokue adibidez, Bai. eta barreta, kriston lantaldie, bai? Bai. Nire momentu favoritue, hasieran urten zitzenien, portatilaz eta hor, oinez aldatu bestera. Zerezki pasatzen nuen. Zelako izen zen, hasieratik bukaerar arte. A ber, Donostikoa izan zen justo berezia, zen ni Donostiarra naiz, eta orduan etorri zen nire familia guztia, estrenora etzianak etorri, eta baitare etorri zian Jose Mizumalabeko kide batzuk, orduan bere entzako ere garrantzitsua izan zen zentzu hortan. Eta guretzako ere bai, zen sentitzen duzu beste energia badagoela antzokian. Eta baizela bizi izateo zuzuk, adibidez, monologo horreik botati bat batien antzoki handi baten jente da nahi zabalik. Bai, a ber, karo, nik daukat testu pila bat. Bai. Orduan, ikasita daukat, eta badakit, baina beti daukat bildurra aztuko zaitena, edo. Orduan, goizetan behin pasatzen dut testua, eta gero ja, juten ja antzokira atxaldean, edo dana alakoa, iten dugu hola ensaio tekniko bat, eta hor botatzen dut berriz testu guztia, dozkat ja gainerakoak nazkatuta, zeia entzunte, hainbeste aliz ezin dutela gehiago, egoten dira erdi lo, ni entzuten, baina dokat tokantzeko bat, pasa bardet. Beti pentsatzen dut aztengo zaitela. Bai. Baina aldiro pentsatzen dut aztengo zaitela. Orduan, hori, nire burua lasaitzeko edo pasatzen dut berriz, eta esate, bale, badakit, ez da zer pasako. Eta gero, txurian galditzen naiz edo dalakoa, aterako naiz. Hori ikasi dut jira hontan. Bapatean igual blokeatu edo esaldi bat ahaztu, eta ikasi dut hortik ateratzen, ze pasatzen lehenengo aldian gelitu nintzen, 3 segundu edo hor, bai, baina gero, lortze ez du, eta baliabideak eta ateratzen dituzu, eta... Eski, horrek itxen da baktore hon bat izati. Baina eski hori da, nena, eski hori da gehien ikasi detena bira hontan. Eta lankidietatik ze ikasi duzu? Hori, eski... Horixe? Estenatokin egoteko modua, publikoarekin konektatzeko errestasun hori... Diskurso potentea bat dauko. Bai. Eta da, hitzegitie, eta gainera, hitzegitie gai oso politiko, eta gaurkotasunien behandikan garrantzia dauken gai bati buruz. Bai. Zela daramazu hori zuk pertsonalki dinot, kudeatu bida, sensibilidade bateaz kontau bida, norbaitxe galdetzen mutu obrai buruz be, eukibiozu, dinot, iritzi bat, edo zeresan bat, edo lan, hori landu dizen dozue kolektiboki danok, edo eta bakoitzak bere... Ez dakit posizionamendue, edo zelan... Bueno, karo, azteko nik egin dut obraren itzulpena, bai. Orduan daukat, testoa oso barneratua. Bai, ez dugu kolektiboki landu hori, elkarrezketetan edo zer esan behar dugun gaiari buruz. Usteet, ulertu dala, sensibilitate handiko gaia dala, Jose Mizumalabe fundazioari buruzari gerala, eta personaiek oraindik biziri daudela, eta etortzen dira, gaina go ikustera, eta badaukagula ardura bat horrekiko. Eta baita ere kontatzen den diskursoarekiko, ez? Uste dut polita dala, jende gazte askok etzekitelako zerri buruz ari ginen, eta jende askok ere izan digu, jo, eskerrako egin dezuten, zehaztutan eukan Jose Mizumalabekoekin pasatu zana, eta benetan, justo gaur egun gauden egoerarekin oso ondo datorrela desobedientzia zibilaren aldeko aldarri hori, ez? Bai. Niri pila guztau jaten, eta zateot, jo, da gai oso delikau bat, baina eraberin oso potentie, eta desobedientzian, ez dakit, desobedientzia eta delinkuentzia bereiztie, eta desobedientzian behar horrei buruz hausnartzi eta holan, Claro, desobedientzia da zure eskubide bat, zuk herritar bezala daukazun eskubide bat, eta hori azpimarratu egin behar da. Bai. Eta gaina, hori da, obran zehar esaten gauzetako bat, da, desobedientzia zibilaren araberan, hortu dezakezula gizarte demokratiko baten osasuna. Guztiz. Hau, bere hortan esaten da, ez? Bai, bere hortan, bai. Justo hori da. Justo jaten pilo bat, hori. Bai,
Eta... Jendeak hori hitz egiteko aukera bali badauka, horrek esan nahi du demokrazia funtzionatzen ari dela. Eta hori da, hain zuzen ere, desobedientzia zibila. Osea, bai. Kontua da, hori, hitz egitearen kostuak batzutan oso handiak dirala, eta kasu hontan, auzi hontan, oso handiak izan zirala. Eta 10 urte pasa zituztela kartzelan. Ingon jolas txikitxo bat. Eta hau da, bukatzeko, ea, hobedan hitz egitie edo isiltzie, egoera konkretu honetan, bai? Bale, venga. Lagun bati bere bikotea ez zaizula gustatzen esatea. Isilik. Bai, isilik elitu. Bai. Aders. Izaten bada soilik ez jatzula guztetan, zuri jatzula oso ondo jausten. Zeo egoten badar duratzeko itzegin. Hori da. Baina, printzipioz... Esan nahi dut, zerbait larria pasatzen baldin bada, orduan itzegin. Baina besterik gabe ez zaizu ondo erortzen. Hori ez da zure movida, ez da zure bikotea. Hori da. Bai. Bale, gustoko duzun pertsonari zer sentitzen duzun esatea. Hori esan egin behar da. Bai, esan egin da. Bai, zure bila da saiago gelditu. Askotan badakizu erantzuna dela ez. Ez ezkoa. Ez ikusten dezu kara zaila en iristen. Nik ez bat ikusten seguru ez nazo traeruten. Ez. Nik batzutan ikusiet seguru ez, baina ja behar nun barrutik atera. Eta orduan esatez, mira pareta, Niko dakotan esaten zetarian nahi. Ariana, gustoko jaten pilo bat hau esatie, eta harik esaten duz, bueno, esan, eta ja ikusten tenien berak esatestela, nik esate, bueno, igual ez. Eta hor bukatzen da nire. Baina jasotzen da zure maitasun dana. Hori polita da, transferentzia. Bai, ni betitza egitea. Betitza egitea. Eta adibidez, familixako bazkai baten, eztabaida politiko bat egoten bada, ni horri xildu itxenaz. Ze komplikatua galdera hori. Ni normalean isilduiten naiz. Zesatet, hau ez joa inora eta gaina, ez dut lortuko personanen iritzia aldatzea. Baina danean zerbait ja nazkatutan aukana edo beti errepikatzen dana, modu... Bida, hor bai sartzen dut humore, igual erdi parretik edo igual erdi txiste bat egin da, igual esaten diot zerbait, en plan, oso konfundido zaudea. Bai, una marretxo batekin. Ez da zulertzen muina. Bai, ez da zulertzen muina bolertu. Bai, gaiaren arabera. Aldamenen ikutzen botne ba edo, lan esaten zet. Begira datxo bat, eta... Bai, hori askotan, bai, ez, belaunaldi arteko ez da baiaketa da denean, eta lehen guzuekin begiradak. Bai, guztiz. Vale, lanean zerbaiten justua ikustea. Esati seguruenik, ze fijo gero... Bai, kaltetuko zula. Fijo gero eragina dopela zugan. Nik uste hori esan egin behar dela, baina hori adibidez pilo bat kostatzen zait. Laneko, klaro. Bai, ze hor ja esatzen dira botere harreman... Eta aktorietan bereziki. Totxoak, bai, eta niri hori asko kostatzen zait. Bai, errespetu ematen dau. Bai. Osa bat, ez dut zure lan arriskoan dagonean, eta hori oso esan nahi, eta askotan hitz egitea bada privilegio kontuare, bai. Noski, adibidez, barkamena eskatzie, guztiz, hitz egin. Eta maite zaitut esatie, bai. Lehenengo aldiz esatie, hori ja, akaitzan norberan kontu da. Hori gogorra da, Nik nahi xot lehenengo aldiz ez ez, adibidez. Hombre, danok nahiago dugu, lehenengo aldiz ez ez. Baten batek, ez? Ari, zu fijo nahi xagozula lehena izetie. Esaten, sentirutzen oso esan. Porque imagina beste pertsonak eset. Hau da esan bat oso politxen eta oso kursixe, baina esaten dau. Maite minduta dagoenak beti irabazten dau. Hau da, zu maite minduta bazaz? Ai, ere izan zauen, oin dela gutxi. Nik rein baten ikusi nagoen. Hori esaten du beti, bihotza puskatu ez duen jendeak. Esan nahi dut, beti irazten duzu, beti ez duzu irazten. Egixe da, igual beti ez. Baina, bai, esan inbar da. Lehenengoa izan behar duzu? A ver, ez da gauzat... A ver, ja helduagoa naiz, baina gazter, duela 10 urte eta... Ni beti iristen nintzen momentu batera, maite bintzen zeranean eta esan inbar dezuna. Ez da, esaten hilingo naiz. Esan edo hil? Esan edo hil. Esan inbar diot. Claro. Maite tela.
Bai. Eta Orain gehiago kontrolatzen nahi. Adibidez? Lagunei denbora guztian. Nik hori oso presentea bet, eta hor, ez da tabu, esan zeike lagun bati ezautu eta bigarren egunera guazen bat maitxe ezauten, nahi ama honena. Komunien ezautzen duzun neska batian, juerga baten, eta bai, Reina, maite zaitu. Bai, batean ez daukain besteko pixurik maite zaitut horrek. Aldezu librekin maitatu, badirudi askotan bikote harremanetan eta maite zaitut esatea dela karga bat, edo... Bai, eta nik sentirute dut eta bestiek sentirute dagoen eta hola, nori da, wow. Baina, bueno, maite bintza da banak beti irabazten dau. Bai, hori da. Maite bindu edo hil. Eta ondorio moduen. Batzuetan, hitz egitiek salbetan gau egoeretatik, beste batzuetan, hitz egitiegatik eukitxeitxu hau, ez dakitz kontra esan horreik, zehose galdu zeike, aukera kostua dauko, baitu, ni gaur oso gustora egon azuekin hitz egiten, eta uste bat episodio politxe urten dela, listo? Eta hori xe, tamen jesker retorti horren nahi. Eskerrik asko zuei. Bai, oso ona. Vale, denbora